Bueno, abestia, idatzen nion Erosa Agustini, galdu genulako pixka eta abestiatera, baina hilabete batzuk lehenago, minbiziz hil zen, eta pixkat abestia idatzi nuen, bera hil eta denbora oso gutxira, oso modu gordinean gainera. Bakean joan da, udazken egunura, jarri nion abestiari izen bezala, udazken egun batez agurtu nuelako ez, gainera konstienteki izan zen, gaur Agus agurtuko du. Nik uste dut musikak badula indar hori ez, batetik sendatzeko, eta bestetik ere bai, erabiltzen dugulako askotan, hitzez hain errez, esaten ez ditugun gauz horiek esateko. Escucharle a él solo esa entrada con el piano ya merece la pena toda la canción. Lo bonito es que al final entre la orquesta y empuje esa épica y esa emoción contenida que hay antes. Prozesu hori bizitzea gogorra izan zela, baina guain ematiziot bai eskerrak bai berari, eta baita abestean aipatzitu nahi eta Tamarire bai, iskat, hortik pasatzera bultzatzeagatik, ez? Neri ere bai lagundu dira asko, abiskat mina zen hori, oain beste perspektiba batekin ikusten. La entrada de la orquesta y la épica que tiene, de alguna manera rima o corresponde al universo que hay, ¿no? Al mundo que hay en cómo canta Janus Lester, en cómo arrasa con esa potencia que viene no se sabe de dónde, ¿no? Y entonces es muy bonito que esa energía de su voz sea lo que lidera y lo que hace que la orquesta parezca el vestido propio de esa voz, ¿no? Y de esa canción. Euskal musika estenak eman digun historiaren edo behintzat album honen elkartaratze bat, ez? Ikustut urak hortarako balio duela. Piskat ibilbide guzti hori niretzat izan zen lehen aldizko horrelako oparioen moduko zerbait, eta disfrutatu nuen eguneko egunera.